Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue, gaur apirilak 6 dugu, osteguna, eta gaurkoan ere bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin, Navarraldeko zuzendariarekin izanen gara, Angel Rekalderekin, izan ere abenduan, pasaren urteko abenduan, Eneko Aritzaren inguruko komiki bat kaleratu egin zuten, eta horren nondik norakoak ezagutuko ditugu. Bestalde batetik gaurkoan, CEAR erakundea hobe ezagutzeko aukera izanen dugu, errefuxiatuen inguruko lana egiten dute, eta bertako gizarte integrazio teknikari etorriko zaigu bisitan, Ainhoa Lafuente. Zaratak tartean, gaurkoan, saretik izanen dugu ostegunero bezala, magazinarekin lehenik eta behin hasteko, Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzi dizkigun titular nagusiak. Hortzo egun honetako albisteekin hasteko eta armagabetzeko bi egun falta direnean agerraldia egin dute Euskal Alderdi eta sindikatu nagusiek. Armagabetzeari zilegitasuna eta sinesgarritasuna eman nahi diote larunbateko ekitaldian. Altsasuko auziak badu oraindik zer errana erasoagatik espetxean jarraitzen duten 3 gazteei baldintzapean aske uzteko eskaria atzera bota du Auzitegi Nazionalak. Ekonomia kontuak aktualitatean ere, Espainiak aurkeztutako aurrekontu orokorraren harira Manu Ayerdik azpimarratu du Espainiak Nafarroan eginen duen inbertsioaren 60% egina dagoen lana ordaintzeko izango dela, hau da, zorrak ordaintzeko. Nazional 121 A errepidea, Iruña eta Behobia lotzen dituen errepidean, hobekuntza orokorra egiteko eraikuntza proiektua kontratatzea baimendu du Nafarroako gobernuak. Eta bertze kontu batzuk utzi dizkigu gaurko egunak ere, Nafarroako parlamentuan esaterako bortz emakumeen torturak hizpide hartu dituzte. Bertzalde, talde antimilitaristek gobernuari eskatu diote ez ditzala gastu militarrak ordaindu. Eta kiroletan bada albiste pozgarria, gorritxoek alaipena lortu dute Mendizorrotzan Alabesen aurka. 21 porrot jarraian jaso ostean amaiera eman diote bolada txarreri, edo momentuz behintzat. Aurrendako euskarazko antzerki testuen irabazle Greta liburuzaina larunbatean estreinatuko da Nafarroako antzerki eskolan. Eta gaurko albisteekin bukatzeko 2800 kilometro eta gero Iruñeko Sarasate pasealekuan egingo zaio ongi etorria korrikaren lekukoari. Eskerrik asko Aitziber Iturria eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria izango dugu mintzagai, lerroburu nagusian. N121ak 3 erreia izanen ditu eta ezinen da kontrako bidetik aurreratu. Bitan banatzearena ez da tuneletako 7 kilometrotan eginen soilik. Gaurko argazki nagusiko protagonista Osasuna dugu, azkenean honelaxe izendatu dute lerroburu nagusi hori, Berenguer Rierari besarkatzen ageri zaigu argazki nagusian, 87. minutuan gola sartu zuen momentuan. Osasuna Alabesen aurka, huts eta bat irabazi zuen, 21 partidu irabazi gabe zeramatzan eta. Beste albiste bat nabarmenduko dugu azalari dagokionez, Rajoy eta Espartzaren aurrekontua akordioan, abiadura handiko trena eta ubidea giltza izan dira. Eta bukatzeko Iruñeko 22 urteko mutil bati 2 urteko kartzela zigorra bota diote eta garrapo goraipatzagatik. Diario Noticias egunkariari dagokionez, hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak, Espartza eta Rajoyren arteko paktua Nafarroarentzat engainu historikoa bihurtu da. Ayerdik esan du UPN-PPren arteko akordioak ez duela edukirik ezta finantziaziorik ere. Espartzak onartu du Rajoyekin egindako akordioak aurten ez duela hornidurarik izanen.
Eta azkenean poza iritsi da Osasuna taldera, Osasuna kutxeta bat irabazi zuen Alavesen aurka Mendizorrotzan, 21 partidu garaipenik gabe eman eta gero. Eta bukatzeko beste albiste batekin utziko zaituztegu, Diario Noticias egunkariari dagokionez, bizikidetzarako mugarria dela uste dute armagabetzea, alderdi guztiek eta sindikatuek sinatu egin dute PP, UPN eta PSN salbu. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin. Gaurko azalean albiste protagonista armagabetzea batasun politiko eta sindikal handi batek babestu du konpromezu berriak aurreikusten dituzte. PNV, EH Bildu, PSE, Podemos, Geroa Bai eta 4 sindikatu nagusiek apirilaren 8an arrakasta desiratzen dute. Hamarkada guzti hauek utzitako ondorioekiko ardura hartuko dute. Eta hortxe argazki nagusian gaur egungo politikari desberdinak ikusi ditzakegu, Nafarrokoak, Euskadikoak eta sindikatuen bozeramaile nagusiak. Bukatzeko, Osasuna bat Alaves huts, garaipena Mendizorrotzan izan zen atzoko derbian, hemen ere kirol albistau nabarmendu dute gara egunkarian, eta bukatzeko Ramon Solak analisi bat egiten du Naparra egia eta edo justizia. Eta berri egunkariari dagokionez ere desarmatza protagonista nagusi, atzeko Bilboko agerraldia argazki nagusian, babestabala desarmatzeko PP, UPN eta PSN soilik faltatu dira, hegoaldeko beste indar politiko eta sindikalek sinesgarritzat jo dute armagabetzea eta bere egiten dute gatazkaren ondorioak gainditzeko ardura. Hemen ere politikari desberdinen aurpegiak ikusi ditzakegu, PSE eta labeko ordezkariak ditugu aurrealdean. Eta bukatzeko beko aldean, besarkada bat ageri zaigu, torturaren aurkako besarkada hain zuzen ere, 1970, 70, 2000 eta 2010ko hamarkadetan torturatu zituzten 5 emakumek testigantzak eman dituzte Nafarroako parlamentuan. Torturaren egia azaleratzeko eskatu dio Foro Sozialak gobernuari. Eta bukatzeko ikus dezagun zenolako azala ekarri duten gaurkoan Euskal Herri Irratiko lagunek. Korrika igandean amaituko da Foruen monumentuaren ondoan eta hortxe dugu prentsa deialdi bat Sarasate pasealekuan 3 pertsona hortxe kartelak aurkeztuz. Bestalde, N121A errepidea 2 bidetakoa izanen da eta bukatzeko aurrendako euskarazko antzerki testuen irabazle Greta liburuzaina larunbatean. Apirilak 6 dugu gaurkoan ostegune ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko Greta liburuzaina antzezlana aurrendako euskarazko antzerki testuen sariduna larunbatean estreinatuko da Nafarroako antzerki eskolan. Gerora eginen diren saioetara joateko eskola kanpainan izena eman daiteke oraindik ere. Bestalde, Iruñeko gotorlekuak hobe ezagutzeko aukera berria aste santuan, gotor hiriaren bastioien eta zitadelaren historian barnako ibilbidea izanen da. Apirilaren 13tik 17ra 3 bisita gidatu mota egingo dira egunero eta apirilaren 15ean bisita horietako 2 euskaraz izango dira. Zibibox sareak 125 ekitaldi antolatu ditu udaberri honetarako, musika, antzerkia, zinema eta aurre egitaraua izanen dira besteak beste. Iruñeko udalkontuekin aurrera jarraituz 280.000 euro banatuko ditu ezgaitasun, menpekotasun eta inklusio proiektuetan apirilaren 25 bitartean aurkeztu daitezke proposamenak. Eta bestelako kontuekin aurrera jarraituz, Iruña Ribial 2 zibergelako lehiaketan parte hartzeko plaza libreak geratzen dira, Gaztediaren etxeak antolatutako ekimena da. Eta San Fermin usaia dagoeneko badago, izan ere afixa lehiaketan 348 kartel jaso dira,
postaz bidalitakoak zenbatzen direnean kopurua igo egin daiteke eta Zitadelan jaso dituzte afixa guztiak. Bestalde, mugikortasun batzordeak Pio 12. etorbideko 2 proposamen finalista aztertuko ditu batzarrean. Ostegunero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Uharte aldera, zoru klausulei eta mailegu hipotekarioak formalizatzeko gastuei buruzko informazioa eskuragarri daukazue Udalgo Gorrialdean hainbat eranskinekin. Bestalde, Uharteko udalak aditzera ematen du zerbitzu anitzetako lorezainak 2 langileen lan kontratazioa 6 hilabetetarako argitaratu dutela, interesa dutenek apirilaren 7an aurkeztu beharko dituzte udal liburutegian hautespen proba egiteko eskabideak. Eta bestalde, Uharteko eskolan, Uharteko udalaren eta Zumedia Gerekin lankidetzan ikasle euskaldunen eleanitzak proiektua jarri zuten martxan aurreko udaberrian. Une hauetan diagnostikoa osatzeko lanetan ari dira eta eskertuko dizuete inkesta hau betetzea. Udalgo Gorrialdean daukazue argitaratutako inkesta hori. Uharte alde batera utzita joan gaitezen oraingoan Xulapain Baiara aldera, etxe bizitza berritzeko laguntzak banatuko dituzte udaletik jabe norbanakoen artean. Informazio gehiago Udal web orrialdean daukazue. Eta Elortzibarrekin aurrera jarraituz, trakzio mekanikodun ibilgailuen inguruko zerga kaleratu da, ordaindu beharreko data apirilaren 7an bukatuko da. Ostegunero bezala Xaloa Telebista Nafarroako Parlamentura joan eginen da, aste honetako zalaparta handia sortu duen gai baten inguruan galdetu diegu simboloen legearen inguruan. Aste honetan izanen ditugu politikarien artean, Laura Perez Aldugo alderditik, bestalde Adolfo Araiz EH Bildutik eta Virginia Aleman Geroa Bai alderditik. Ikurren legearekin zarata ikaragarria egonda egun hauetan, baino berez jendeak jakin beharko luke ez dela legerik aldatu, egin dena izan dela geneukan ikurren legea bertan bera utzi, isunik ez jartzeko eta udaro bezala udaletxetan ofizialak ez diren ikurrak jartzekotan edo ikur simbolikoren bat jarri nahi baldin badute, isunik ez erakartzea edo epaiek erabaki behar ez izatea ze ikurrak diren momentu batean herriak bereak egin nahi dituena. Orduan, ez da deus gertatzen, behin lege bat bertan bera utzita aplikatzen da jerarkikoki gainetik dagoen legea eta kasu honetan amejoramendua izango litzateke. Beraz, guztieko adakizkigu zeintzuk diren gure simboloak eta honen inguruan ez dago eztabaida gehiagorik. Askotan, pentsatzen dugu lege hau aitzaki bat besterik izan ez dela, gauza garrantzitsuei buruz ez hitz egiteko. Eta horrela erabiltzen dute orain arte UPN, PP eta PSN-ek Nafarron arteko gatazka fiktizioak sortarazteko nahiarekin eta gu ez gara ikurren gerrate hortan sartuko, eztabaida hortan sartuko. Printzipioz, askatasuna ekarri beharko luke eta azken finean egin dena izan da orain arte indarrean zegoen 2003ko lege baztertzaile hori bertan bera ustea. Gogoratu beharko da, 2003an UPN-ek, garai hartan PP barruan zegoen UPN-ekin batera PSN-ek eta CDN-ek onartu zuten legea zen batez ere debekatzeko ikur zehatz bat eta ikur hori zen ikurrina. Ezin dugu ahaztu ere, garai hartan udal batzuek askatasun osoz erabakitzen zutena zen Nafarroako ikurrak jartzeaz gain, beste ikur hori jartzea, eta hortarako UPN-ek esaten zuena zen, ez zegoela tresna legalik eta tresna juridikorik hori galarazteko. 2003tik aurrera egin zena zen espreski debekatzea eta esatea soilik ikur konkretu batzuk eta zehatz batzuk jar zitezkela udaletxeetan, eta momentuz, guk esan beharko duguna da, momentu honetan askatasuna nola izango den, udal bakoitzak ikusi beharko du,
baina baztertzaile zen lege hori bertan bera uzten bada, hemen esan beharko dena da, inorritzaio deus inposatuko, eta udaletxek eta udalerriek erabaki beharko dute hemendik aurrera askatasunez zer egingo duten. Bai, joan den ortzegunean, osoko bilkuran onartu genuen proposamen lege bat ikurren inguruan. Zein genuen, onartu genuen proposamen lege hau indargabetzeko 2003ko legea. 2003ko legea izan zen lege bat, debekatzen zuena gure herrietan ikurrina jartzea. Gure ustez, Nafarroa anitza da, Nafarroan ere badire sensibilitate haunitz, eta guk usten genuen olako inposaketa edo olako debekua etzela ona eta etzela ikusten Nafarroko aniztasuna. Orduan genuen adostuta lau indarrak, aldaketaren lau indarrak, hau behar zela indargabetu. Eta joan den ortzegunean egin genuen. Ustez, bakotxak, herri bakotxak jartzen alduena, nahi duen ikurrak edo berak maite dituen edo adosten duten hor bere herrietan, beraiek maite dituzten ikurrak. Adibidez, nahi baldin badute ikurrina jarri, hor herrian edo hango batzarran onartzen bada, eta baldin badu gehiengoa, hor jartzen aldela halako ikurra. Gu pentsatzen dugu, lege honekin edo indargabetzen dugun lege honekin, hor egiten dugu defenditu Nafarroko aniztasuna eta gure taldea ados dago honekin. Berez beharrezkoa zen ziurtasun juridikoa bermatzeko lege hau bertan bera uztea, zergatik, zeren ze epaitegian amaitzen zuen arabera, ebazpen judiziala bata edo bestea izaten zen. Eta batez ere, Nafarroan anitza garelako, simbolo asko izan ditzakegulako, eta azkenean herriek erabakiko dutelako momentu zehatz batean ze ikur jartzen den simbolikoki, zen azken finean ikur ofizialak berdinak izango dira, eta ezin dira ikur ofizialak ez direnak ipini momentu zehatz batean baino berez behintzat aurrerantzean ez da isunik emango eta ez dute epaileek erabakiko. Beraz, ados gaude batez ere ikurren gerratearekin amaitzeko behingoz. Ezin da ahaztu, Laur Indarroren artean sinatu genuen programa akordioan, hain zuzen ere puntu batean eta sinboloi buruz esaten zena zen, bertan bera utzi behar zela lege hau, 2003ko legea, eta beste lege berri bat baztertzaile izango ez den lege berri hori onartu beharko zela. Lehenbiziko pausua bete da, orain espero dugu, bigarren pausu hori beteko dela, baina gu ados gaude eta gainera bultzatzaile izan gara, eta gainera guk uste dugu Nafarre gehiengoak askatasun horren alde dagoela, eta beraz eskusiko dugu zer gertatzen den, baina bai, dudarik gabe ados gaude. Politikariekin aurrera jarraituz, astero bezala gai libre bat hautatzeko aukera ematen diogu, ikus dezagun zenolako azalpenak ematen dizkiguten aste honetan. Egun hauetan jakin izan dugu nola Amancio Ortegak, Zahara Inditex nagusiak, 320 milioi eskaini dituen osasun publikoak material berria jaso ahal izateko. Berez, halako eskaintzak ez zaizkigu gaizki iruditzen, pertsona fisiko nola entidadeek eskaini dezakete eta egin dezakete haien diruarekin nahi dutena, ere jakinda nola horren ondorioz desgrabazio bat izango duten. Eta ez zaigu esan bezala gaizki iruditzen, baina ez duguna konpartitzen da nola esate baterako Inditex eta Amancio Ortega bada eredu oso argia, 600 milioi euro gutxiago ordaindu izan
izan dituen zergetan eta gero 300 milioi doain eskaintzen dituela antzematen duen. Horrekin ez gaude bat. Guk pentsatzen dugu osasungintza nola bai hezkuntza eta zerbitzu publikoek behar dituzten politika fiskal justuak. Hau da, gehien dutenek gehien ordain dezaten. Eta horrela izango ditugu zerbitzu publiko, kalitatezko zerbitzu publikoa guztiontzat, beste entidade pribatuek eskaintzen dutena kontutan edo behar izan gabe. Eta nahiko larria iruditzen zaigu botere publikoek halako eskaintzen aurrean ikuspuntu kritikorik ez izatea guztio jakin behar dugulako azken finean zenbateraino zerga progresiboen bidez guztiontzako nahiko izango genukelako eta ez genituzke halako eskaintzak behar izango. Kezkatuta gaude, atzo ikusi genuen UPNek eman zuen prentza horre bat abiadura handiko trenari buruz, eta ikusten ari gara batzuk ez dutela oraindik onartzen gobernutik kanpo daudela eta saiatzen ari dira gobernuaren egitasmoak kanpotik presionatzen eta baldintzatzen, eta hortan ikusi beharko da edo kokatu beharko dira ere UPNek Madrilgo PP-ko gobernuarekin adostu dituen kreditu presupuestario batzuk, partida batzuk sartzea, hain zuzen ere, zati konkretu batean, Villafrancatik Herriberaino, Literaino egin aurreikusita zegoen plataforma hura aurrera eramateko. Guk uste dugu oraindik irtenbide orokorra ez zaiola ematen afera Nafarroan, uste dugu, gainera, Nafarro gobernuak argitu beharko duela bere jarrera, eta azken finean hemen egin daitekena da lehengo legislaturan egin zen inongo lekutik inora joaten zen plataforma hura handitzeagatik guk erabat kontra gaude politika horrekin, eta ikusi beharko dugu, galdera bat prestatu dugu aste honetarako, gaurkotasun handiko galdera lehendakariari egingo diogu, honetaz jakiteko gobernuak zer zekien eta ia ados dagoen UPNek egin dituen mugimendu horiekin. Oraingoan magaztinaren bigarren zatiari helduko diogu, gaurkoan Navarraldetik Angel Rekalde zuzendaria izanen dugu. Pasaden urtean, abenduan bertan, komiki bat kaleratu egin zuten Eneko Aritza, lehen errege baskoiaren ingurukoa, komiki polita gainera, eta xehetasun guztiak berehalaxe emanen dizkigu Angel Rekaldek. Bestalde, ondoren zehar erakunde hau ezagutzeko aukera izanen dugu, errefuxiatuekin lanean aritzen den erakundea da honako hau, eta gaurkoan Ainhoa Lafuente izanen dugu, gizarte integrazio teknikaria da bera zehar erakundean, eta primeran azalduko digu beraiek egiten duten eginkizuna. Bukatzeko zaratak tartean gaurkoan saretik izanen dugu.